lepo hau eguzkiaren gaurko irudia da, NASAtik bidali digute, NASAn atera dute eta guk hartu dugu bertatik, eta eguzkiaren nolabait, argazkia duzu hau, ezta? Eguzkia hemen ikusten dugu olako, bora bat, baldakizue eguzkian egun hauetan orbanak daudela, hor kolore zuri horretan ikusten dituzuen, horiek eguzki orbanak dira. Eta zer dira eguzki orbanak, ze temperatura egoten da, aurora borealekin zer ikusi dute, hori guztia argituko digu Virginia Garziak, Arrantzadi Zientzia Elkarteko astronomoak. Hor azaltzen den aparatori Sunspot deitzen da eta erabiltzen dugu eguzkia proiektatzeko. Eta da modu oso seguru bat eguzkia behatzeko inongo arriskurik gabe. Orduan horri ikusten dana da, hori proiekzioaren bitartez, eguzkiaren argia sartzen da lente batetik, isladatzen da ispilu batzuetan, eta okular batekin proiektatzen da paperean. Orduan paperean ikus dezakegu eguzkia eta eguzkiaren orbanak baldin badaude. Momentu honetan justu orban batzuk daudela eta haietako bat oso handia. Ikusten den orban handiena, hori da Jupiter planeta baina handiago. Eta Jupiter berez da eguzki sistemako planetarik handiena. Eguzkiaren barrun 1.000.000 eta 300.000 lur sartuko zian. Hau da, eguzkia gure planeta, baina 1.000.000 eta 300.000 aldiz handiagoa da. Eguzkia ez da solido bat, plasma bat da, materiaren laugarren egoera, eta errotazioa dauka. Ekuatorean polotan baina azkarrago mugitzen da, eta horregatik sortzen dira korapilo magnetiko hauek. Orban horiek normalean binaka saltzen dira, batek daka karga positiboa eta bestea negatiboa. Orduan, bilen artean daukagu eremu magnetiko bat, eta eremu magnetiko hortatikan mugitzen dira eguzkiaren partikulak polo batetik bestea. Eta batzutan, ez dakigu zergatik, ezin dugu ikusi berez barrun zer gertatzen delako, leherketak egoten dira, eta leherketa horiengatik eguzkiaren partikulak ateratzen dira espaziora, eta zeharkatzen dute eguzki sistema osoa. Orduan, noski, lurrera iristen da, eta iristen direnean, orduan aurorak ikusteko aukera daukagu. Bai, aurorak, eta gainera Euskal Herritik ikusteko aukera izan zen, justu atzo duela urtebete Euskal Herritik, azken argazki hori Hendaiako adibidez, orduan ateratakoa da, ezta? Izan ere, leherketa horiek, eguzkian sortzen diren ekaiz horiek, erraldoia direnean lurrera iristen dira partikula horiek, esan dugu, ezta? Orbanak, kolore zuriko hauek dira, hauxe da handiena, justu gaur atera duten handiena, 4.500 gradu ditu, orbanak hortxe inguruan, eguzkiak bere, nolabait, azalean 5.500 gradu zentigrado ditu, izugarri irudituko zaizue, nukleoan, erdigunean, bihotzean, 15 milioi gradu omen ditu, ezta? Edo ditu, ezta? Zientifikoek jakingo dute. Eta gero badu koroa bat, alegia, orbanetan edo azalean ikusten duzuenez 5.500 gradu, eta eguzki koroan 1,6 milioi gradu zentigrado daude, ezta? Ez dakite zergatik gertatzen den fenomen hori, baina hori badakite, beste kontu bat da, eguzkiak Euskal Herrian azaldu nahi duen, ala ez, ezta? Azken aldi honetan nahiko alfer baitago, hor dago, hodei guztien gainetik.